nolabait helarazi edo iritsi, hobeki esan, iritsi nahi izan dugu hemen lanean ari diren, euskararen munduan lanean ari diren ahalik eta eragile gehienetara eta baita noski instituzioek egiten duten lan hori ezagutzera ere. Euskara bera egunero egiten baitugu, Euskal Herria osoan eta osotasun horretan hartuta, Arabak badu bere hitza, Arabak badu bere presentzia, Arabak badu bere eguneroko bizitza euskaraz. Gaurko zeregina, gauden egoera deskriptiboa ematea izan liteke, baina ez, gaur Araban harago goaz. Izan ere, Euskal Herri osoan, euskararen indarra aldatuz badoa ere, Araban bereziki indar handiz doa. Naiz aldapa txikia ez izan. Udal gobernuaren ordezkari naizen heinean esan nahi dut beti defendatu dugula ideia hau da. Euskadiko autonomi erkidegoko hiriburua euskararen hiriburua izan behar dela, ezta. 1991 da datua eta hor gogoan dugu Araban, euren burua euskaldun aitortzen zutenak 7% inguru zegoela. Gaur egun dauzkagun azken datuekin euskaldunak, esan dut, ez ia euskaldunak, 20aren parean edo gabiltza. 91an 7% zirela euskaldunak Araban eta 2016an 12 puntuko igoera izan duela, puntu baino gehiagoko igoera izan duela euskaldunen bilakaera. Gehienak, 71 ia, erdal elebidunak dira. Araban egun 10 herritarretatik 6 elebakarrak dira, eta beste 2 elebidunak edo elebidun hartzaileak. Araban 100 solaskidetatik 5 entzun ditugula euskarazko elkarrizketetan. Eta 4,6 zehatz esan da. 3,6 euskara edo gaztelania ez den beste hizkuntza batean. Hizkuntza asko entzun ditugu, eta guzti horiek saku batean sartuta, 3,6 izango litzateke erabilera. Eta ondorioa da emakumezko haur, gazte eta helduek euskara gehiago erabiltzen dutela gizonezkoek baino. Ez da beharrezkoa euskaldun petua eta ega izatea entrenamendu saio bat egitatzeko. Errutina linguistikoen bitartez, poliki horiek ere hizkuntzaren erabileran areagotu dezakete euskararen presentzia eta parte hartzen duten horiengan. Horientzat ere badugu programa bat eta egiten ari gara horretan denon artean. Gazten artean, esaten dugu, erdia baino gehiago euskalduna diela, eta bostetik bat izan daiteke ulertzeko zailtasunak eta euskanak, bai? Proiektu honen helburuetako bata euskarari esparru berriak eskaintzea eta modu horretan ume eta gaztei euskaraz bizitzeko aukera eskaintzea, bai? Batez ere, belaunaldi gazteagoak ditugu begi puntuan jarrita, baina indar berdina jarri behar dugu belaunaldi gazteagoetan eta zaharragoetan. Nahiz eta askok euskaraz ez dakiten edo euskara urrun sentitzen duten eta erakutsi behar diegu olatu bat datorrela eta beraien esku dagoela olatu hori hartu edo ez. Bi portaera berri proposatu nahi genitun, ez? Bat, euskaldunentzat, euskarari eustea proposatzen genien, egoera edozein delarik, eta bestea, erdaldunentzat, intenta entender lo que te dicen en euskera, aunque no lo hables, aunque no lo entiendas todo. Gazteiz, egun euskararen erabileran bigarren hiriburua da. Uste dugu hori ere aukera oso on badela Gasteizen olatu izugarri bat sortzeko eta benetan euskararen erabileran aldaketak egiteko, ez? Gureko egitasmoa labur-labur esan da aisialdi eta kulturgintzari lotutako topagunea izan nahi du. Oian Eder Euskaren Etxea da egitasmoaren lehen oinarria. Gero etorriko da Gasteizko kafe antzokia. Ezin dugu ahaztu Trebiñu bizi den egoera politiko-administratiboak euskarari ez diola batere laguntzen. Eta adibide
argiena Trebiñuko eskola publikoa da. Eskola honetan Gaztela eta Leongo heziketa eredua erabiltzen da. Eta horretan euskara ez da existitzen. Etorkin bati esaten badiozu, gaztelaniaz ikastea doainik dela, eta euskaraz ikasteko, agian 1.000 euro pagatu behar direla urtean, ez dute ulertzen. Euskaldun gehienak pilatuta baldin badauden hiriburuetan, dala da, orokorrean, eta hiriburuetan dinamismo handia baldin badago, pentsatu beharko genuke noizbait edabidea, euskarazko edabideak hor ere indartsu egiteko estrategia bat. Eta ez da kasualitatea, ez Donostian, ez Bilbon, orain Gasteizen bai alearekin, eta Iruñan neurri batean Euskal Herria Irratiekin, baina behar bada ez Bilbon, ez Donostian, ez Baionan, ez egotea euskarazko edabide indartsu, esanguratsu eta referentziazkoa, ez da? Edabideen gaur egungo egoera zein den ikusten hasiko bagina, irudi batean irudikatuko nuke, malabarista lanak egiten ibiltzen garela, ez da? Baina bakoitzagoaz gure erraietik, gurean kontzentratuta, eta ez dugu olako lankidetzarako behar bezain besteko baliabiderik jartzen. Erabaki genuen, aiaraldea hartzea gure lan eremu bezala eta proiektu komunikatiboa sortzea. Zergatik, uste genuen, uste dugu eta sinetzeta gaude posible dela gure eremua naizta erdalduna izan euskaraz bizitza eta euskaraz komunikatzea. Indefentsio batean gaude, limbo legal batean gaude, eta iruditzen zaigu erakundeak oso arduragabe ari direla jokatzen zentzu horretan dagokionez. Ezin da hitz egin euskara babesteaz, euskara sustatzeaz, espaldin bada sustatzen euskarazko irratien lizentziak izatea aldi berean.